Toki argia ontziaren armadorea zen Fabian Larrauri. Zuek toki argiari buruz hitz egitera etorri zareten egun berean agertu da eskela. Urteak egon naiz ezer entzun gabe eta egun berean ontziari buruzko bi berri. Isidorrek ondo baino hobeto prestatu zuen kontatu behar ziguna. Ontzia nola harrapatu zuten azaldu aurretik kontatu zigun nolakoa zen garai hartan egoera juridikoa. 200 gora ontzi zeuden garai hartan Ondarroako portuan. Eta gero, arrantzarako eskubidei buruz hasi zitzaigun hitz egiten. Hasiera batean, ur territorialek 3.000 baino ez zituzten hartzen. 3.000-tik aurrera itsasoa denona zen. Bitxia zen ur territorialak markatzeko modua. Lehorrean jarritako kanoi baten tiramenaren arabera zehazten zen. Kanoiaren bola noraino iritsi, horrelaxe markatzen zen ur territoriala. Gutxika, kanoiak hobetzen joan ziren eta hasieran 3.000 zena, gero 6 izan zen eta geroxeago 9. 1976an jarri zituzten 200.000. Orduan, Europako elkartean osatzen zuten herrialdeek jarri zuten, tartean Britainia Handiak. Arrantzari buruzko legedia Bruselara igaro zen. Urteetan libre izandako urak Europar izatera igaro ziren. Baita gure aita zebilen Roka Luarte alde hori ere. 200.000-tako legedia ezartzeko beharrezkoa zen Irlan jendea bizitzea. Rokalen ez da inoiz bizi, ezinezkoa baita. St. Kildan bai ordea. 30ko hamarkada arte jendea bizi izan zen Irla hartan. Eta Rokal, St. Kilda Irlatik 200.000 barruan dagoenez, ezin zen bertan arrantza egin baimenik gabe.